Kaixo lagunak ongietorri Telegrameko botei buruzko bideotutorial honetara. Gaur, botak zer diren eta nola erabili ikasiko dugu. Eta gure egunerokoa hobetu dezaketen Telegrameko bot batzuk ere ikusiko ditugu. Az gaitezen. Bot bat pertsona baten ordez software batek operatutako kontu bat da. Robot bat bezala izango litzateke, eta hainbat atasa automatiko eta komando espezifikoei erantzuten die. Haiekin txateatu, talde edo kanaletan gehitu eta funtzio erabilgarriak betetzeko konfiguratu ditzakezu. Telegrameko bot bat erabiltzen nola has gaitezen ikusiko dugu. Horretarako Telegram ireki eta bota bilatuko dugu bilaketa barra erabiliz. Izena idatzi eta zuzena aukeratuko dugu. Botek komandoen edo jarraibideen zerrenda bat ematen dute haiekin elkarrera egiteko moduari buruz. Botak zer diren eta nola erabili badakigunez, gure egunerokoan baliagarriak izan daitezkeen bot batzuk ikusiko ditugu. Lehenengoa alert bot da. Bot honi esker gertaera garrantzitsuenetarako gogorazpenak eta alertak konfigura ditzakezu. Ezin hobea da antolatuta mantentzeko eta zure hitzorduak eta zereginak ez ahazteko. Horretarako, barratxoa eta alert idatziko dugu. Ondoren, denbora, adibidez, 10 minutu eta mezua. Hurrengoa PDF bot da. Bot honekin fitxategi desberdinak PDF bihurtu ditzakezu. PDF fitxategiak fusionatu, zatitu eta konprimitu ere egin ditzakezu. Irudi hau bidaliko diot eta bi aukera hauek ematen dizkit. Yandex Translate, Yandex zerbitzua erabiltzen duen itzulpen mota bat da. Testua hainbat hizkuntzatara itzul dezakezu. Gure hizkuntza aukeratuko dugu eta ondoren itzultzea nahi dugun testua bidaliko diogu. Segituan agertuko zaigu testua itzulita. Text-to-speech botarekin testua audio bihur dezakezu. Oso erabilgarria da mezu luzeak entzun nahi baditugu, irakurri beharrean. Testua bidaliko diogu eta segituan jasoko dugu audioa. Eta hau da guztia gaurkoz. Espero dut zerbait berria ikasiko zenuela Telegramen botei buruz. Ez ahaztu gure kanalean arpidetzea tutoretza gehiagotarako. Eta utzi zure iruzkinak galderaren bat baduzu. Hurrengora arte.